Bideo honetan ikus dezagun proiektu bat nola sortzen den eta ondoren nola esporta daiteken definitiboa izango den lana ikusi alizateko, kasu honetan entzun alizateko, Audacity soinuetarako, soinu fitxategietarako programa baita. Ba, lehenengo pausua beraz grabazioa, horretarako botoia usakatzen dugu eta hasten gara grabatzen, besterik ez. Orain egiten ari garen bezala, ikusi beharra dago audio uina, hemen ikusten dena, gelditu nahi dugunean sakatu lauki horia, orain egin dugun bezalaxe, behin amaituta, bi uin, eskuinekoa eta ezkerrekoa, hemen ditugu, beraz, horrek esan nahi du, estereoz grabatu dugula, bi kanaletara, hemen ikusten du aukera aparatu barran bi kanaletara grabatzeko. Behin amaituta gero, proiektu bezala gordetzeko, AUP formatu natiboan, guardar proiektu, hau da proiektua gordetzeko aukera, klik egiten dugu eta gordetzen da esan bezala. Eta esportatzeko klik egiten dugu hor, eta izen bat ematen diogu, edozein karpetatan gordea izateko, borbiz bezala edo flak bezala kalitate handian eta konpresio edo trinkotzen maila handia lortuta. Proba sortzi ipiniko dugu, hori izango da izena, puntu flak izango da, mi musika izeneko karpetan gordeko dugu, edozein karpetatan gordea aldugu, gorde, eta ondoren etiketatu ahal izango dugu grabatu berri dugun zera. Hor etiketatzeko idaztea baino ez da, elkarrizketa ipini beharrean notizia jarriko dugu eta beste datu batzuk, guztiak ez, ze ez baita beharrezkoa, orain azeptar, onartu, eta dagoeneko ja grabatuta dago pista hau grabatu duguna. Behin amaitu eta gero, ja konforme geratu bagara lanarekin, kentzeko pista hori ezabatzeko erabat hemen daukagu klik egiterik, hau da, hemen txeberton gurutze txiki honetan klik eginez, edo ostantzean pistaz izeneko menura joanez eta eliminar pistaz. Bi modutara, kasu honetan ingo dugu holan, klik eta desagertu egin da pista. Beste pista bat sortzeko, erantzi berria eta kasu honetan estereozkoa eta sortuko genuke beste pista bat. Bideo honetan Audacity izeneko programarekin nola egiten diren editatzeko funtzionalitate batzuk, simple batzuk ikusi beharra. Horretarako lehenengo eta behin grabatu egin behar dugu proiektu berri bat, audio bat. Horretarako grabatu, eta ikus dezagun, momentu honetan grabatzen ari gara, nahi dugunean gelditu horretarako lauki horia sakatu eta gelditu egiten da, hor daukagu ja proiektua, grabaturik, uina ikusten da, eta orain editatzeko hemen txe ditugu erremintak. Lehenengoa, hemen ikusten duzuena, hori ebakitzeko da, gero bigarrena kopiatzeko, hirugarrena itxasteko, laugarrena ebakiak egin alizateko eta azkenekoa isilarazteko audioa grabatu duguna, agian pista bat kendu nahi dugu edo zeo zer egin isiltzeko dena eta ikusiko dugu zelan egiten den. Behin beraz amaituta, esan dugu, amaiturik dago, orain klik egiten dugu hemen hautatzeko pista grabatu duguna, eta ondoren hautatu aldu zatia, esate baterako demagun hauxe isildu nahi dugula, horretarako honekin eraman daiteke guk nahi dugun punturaino, kasu honetan demagun hauxe dela. Orain automatikoki isildu nahi badugu, klik egiten dugu hemen eta isildu egiten da egin dugun hautaketa. Horren sinplea da, beraz isiltzea lortzea.